Iaz, ikastetxeak interes handia adierazi zuten, balorazioak ere oso positiboak izan ziren, eta horregatik erabaki dugu bigarren urtez berriro egitea, beraiek egunero murgilduta daude sare sozialetan eta teknologia berrietan. Teknologiari buruzko informazio gehiago izateko edo euskal mailan dauden appei buruzko informazioa izateko tailer modukoa da. Appetan eta horrelakoetan euskara egotea onuragarria izango dela etorkizunean igual euskara gehiago erabiltzeko. Unibertso digitalak agian musikari euskaldun bezala ekarri dizkigu onura batzuk. Nik uste ikusgarritasun aldetik ematen digulako den hori atari bat, ez? Gure sorkuntzak eta guk egiten ditugun lanak ikustarazteko. Duguna orain arte oso ondo iruditu zait eta esango nuke hau beste gazte askoi ere bai erakutsi behar dela. Ez nuen espero, esan digutena, izan da sok pizka bat. Atentzioa deitu dit, ikustea nola wifien bidez gure mugikorretako informazioa asko lortu dezaketen eta horrelako. Dezintas euskalduna da, euskaraz egiten du lan, animatu gazteak euskara kontsumitzen, irakurtzen, euskarazko saioak ikusten, aplikazioak erabiltzen, badauz, asko. Gainera goiz interesgarria izan dugu, diferentea eta gauzak jolasak eta horrela egin ditugu. Denaren gaitik zerbait bazekiten, baina orain azalpen zehatzagoak dakizkite gauza guztien inguruan. Giro erdaldun batetan bizi gara, euskararen sustapen horretan gaude, irakaskuntza euskarazkoa da ehuneko portzentai handi batetan, baina gero erabilera kaleko giroa eta beraien arteko komunikazioa batez ere erdalduna da. Aplikazio eta teknologiarekin antxerako ere, baina ez dut uste teknologia eta aplikazioaren kontua da, gehiago gizarte eta inguruan daukaten errealitate horren isla da baino. Ondo, jakitea. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur.